laborarien ekintza gaur goizean Azparnen eta hemen Angelun, ekoizpenak 100 eurotan saltzen direlarik, laborariek 6 euro baizik ez dituztela eskuratzen salatu dute. Garraio publikoak gero eta arrakasta gehiago du, tranbusak bereziki, bidaiari kopuruaren emendatzea aipagai berehala. Eta Olinpiar Jokoak Parisen heldu den udan, Hendaian delegazio olimpikoren bat hartu nahiko lukete. Arratsaldeon Larzabaletik eta ongi etorri, badakizu hemen eskuin eta ezkerri biltzen garela beti, aktualitatea eta erreportaiak aipatzeko, ongi etorri den deneri. Laborariak beti erne, Angelun supermerkatu baten sartziak blokatu dituzte orzira goizuntan, barnean saltzen dituzten ekoizpenak nundik heldu diren hurbiletik begiratu dute ere. Aigira produktuen hurbiletik soiten, zenta gu Frantzian normak baitugu, badugu lege bat ere loa egalim delako hori, nun erraiten dien presio berdela joan laborarien partetik asiz, jo konsumatoa joaiteko, guk ikusten duguna hemen, gure zergaikin Frantzian den zergak kargoak goiti eta goiti joaiten dira. Salatu dute ekoizpenen jatorria ez dela beti molde aski argian agertzen, solas sutsuak ere supermerkatuko zuzendariarekin. Alors, une personne. Ah non, non, non. Ah bah si. Si vous n'avez rien à vous reprocher, on regarde qu'est-ce qu'il y a dans les frigos. On va pas détériorer rien, on n'est pas venu pour casser. Deux personnes. Frantzian badia bost supermerkatu handizo maitzo, badia ehunka industrialidea eta milaka laborari, ordean negoziazketetan, baraki duzun orden azkarrena, biztan da supermerkatuak dira, eta hori erraiteko jende horiek, badirek negoziaketak presiotan, untxa ikus dezatela laborarien kexea, zenta ez balin bat dugu presioak lortzen, ebe gu ahun nekezian gira, eta nekezian balin bat gira, ez da gio laborarik frantzian, eta ordean ez balin bat gio laborarik frantzian, ez da gio mosknik inen frantzian. Angelun bezala, ekintza bera Azparnen ere orzira goizuntan, Frantziako gobernuak zonbait neurri martxan eman ditu jadanik, plataforma bat eman dezagun erregaia erosteko eta apaltzeak berehala izateko, eta ez noizbait orain arte bezala, laborari batzuentzat ez da aski, ez dute baztertzen mobilizazio gehiago egitea. Garraio publikoaren erabilera indartzen ari da Ipar Euskal Herrian. 2023an 12 milioi bidaiatik gora egin dira txik-txak sarean. 2022an baino 111 gehiago da hori. Gainera, igoera hori txik-txak sareak eskaintzen dituen zerbitzu eta ardatz guztietan eman da. Esan behar da, iaz 800 txirrindu elektriko jarri zirela herritarren esku Ipar Euskal Herriko 12 herritan. Eta 7 hilabeteren buruan, 10.000 erabiltzaiek 110.000 bidaia baina gehiago egin dituztela, bataz beste 3,1 kilometroko distantzia eginda. Era berean, eskaintza hau garatu eta indartzen jarraituko duela azpimarratu du Euskal Hirigune Elkargoak, egun Lapurdiko kostaldean eta bereziki BAB ardatzean bizi den korapilo askatzeko dena beharko da. Frantziako Joko Olimpikoak uztailean iraganen dira eta hiri olimpikoak 20 inguru izango diren arren, 100 dira Joko Olimpikoen izpiritu hartu eta ekitaldi erraldo jonen parte izan nahi dutenak. Tartean, prestakuntza hiri gisa izendatuak izan direnak. Hau da, euren herri eta hirietako kirol eremuak eta instalazioak delegazio olimpikoen esku utziko dituztenak prestaketa eta entrenamendu lanetarako. Horien artean, Baiona, errugbi eta eskubaloian esaterako, Biarritz eskeiterako edota Hendaia. Eta orduan bost disiplina hautatu dira. Nous avons le gymnase Irandatz. Irandatzeko gimnasioa dugu, bisalekin, bertan eskubaloia eta botxia jokatu daitezke. Botxia petanka molde bada paraolimpikoetarako. Petanque pour les paralympiques.
Nous avons également le stade Ondarraitz qui est référencé sur Ondarraitz estadioa, errugbi zazpirako, eta ondoan tenis instalazioak ere ditugu. Batetik tenisa eta bestetik paraolimpikoetako tenisa ere prestatzeko. pour les athlètes para. Herrialde ezberdinetako taldeak hiri olimpikoetara iritsi aitzin prestaketa egin ahal izateko guneak dira. Katalogo batean daude ikusgai eta herrialde bakoitzak du orain hautatzen. Une opportunité de rayonnement à travers ces 400 pays, on va Eta dire. jarentzat esaterako orea da. Aukera ona hiri eta ingurunea ezagutarazteko. Bost aireportu ditugu 2 oren baino gutxiagora. Oso erakargarria da diote. Jokuen abentura eta emozioak sentiaraztea gure herriari. Et une fierté de pouvoir les accompagner. Orain hautagaitzak iristeko zain daude. Eta bestalde joko olimpikoak iritsi aitzin, atxikitzeko beste data bat, maiatzaren 20. Su olimpikoak 12.000 kilometroko bidea eginen du orotara, departamentuan 7 etapa, maiatzaren 20an Biarritzen hasi eta Angelu, Baiona, Donibane Loitzune, Azparne eta ostean Biarnora pasako da. Arratsaldeon ikusentzuleok, ostirara da zeinen ederra asteburuari ongi etorri ematea eta zer egin ez dakizuenentzat astero bezala gure proposamenak emango dizkizuegu ni neu hasita Lartzabalera joatea proposatuko baitizuet. Izan ere, Maialen Karriondo eta Jeremi Larrondok duela 2 urte hartu zuten bertako ezpeletenia ostatuko ardura eta ordutik ostatu soilik ez Ostibarri Ibarreko biztalentzat euskal kulturaren gune edo kabi bihurtu da eta orotariko proposamenak egiten dituzte bertan. Besteak beste, bai peleteniako irakurleen txokoa ere sortu zuten herritarrekin batera eta gaur arratsaldean 7:30 Xan Idiar Garaztarrak nostalgia ez da salgai bere liburu aurkeztuko du, ironia eta umore askorekin idatzitako lana eta doainik bertara joan nahi duzuenentzat eta bertatik oso urrun joan gabe pixka beranduxiago kantaldia eta gaua osatu nahi baduzue, gure Gillon Mirigoien handiaren herrira joate gonbidatuko zaituztet. Izan ere Ainizan Moñolosen kantaldia izango dugu elizan 8:30 hasita Urepeleko neskatxaleenik, Pantxis Bidar Marin Irigoien, Ander Barrenetxea, Ibon Erge eta Claudir Arantzek osatutako A-taldea gero, ahots hutsez egiten dituzte polifoniak, benetan oioi purdia jartzeko modukoa, gomendagarria guztiz eta gero oso hotza izaten ari ez den negua berotzeko Gamartze kantuz izango dugu. Hori gaurkoari dagokionez, baina asteburua luzea da, larunbatean jurre, itsasura joateko gonbidapena da Ipar Euskal Herriko eta Euskal Herriko errege bihurtu denaren bila. Hoixe, itxasun gaualdi berezi bate antolatu dute Balaki trinketean, jakimar da herriko etxeak proiektu berri bat duela gune horrentzat, eta hain zuzen proiektu horren inguruan gaualdi berezi bat antolatu dute biharko. Arratsaldeko 6etan itsasuarrak pilota partidetan arituko dira, eta tripa ondo bete ondotik taloekin, gaueko 9etan esan duzun bezala errege bat izango dugu holtza gainean, Andoni Oiokiegi kontzertua eskainiko duelako. Oso ezaguna da artista iparraldean jada, azken urteetan hainbat kontzertu eskaini dituelako han eta hemen. Jakin behar da, gaualdi berezi hortan herriko etxeak eta proiektuan parte hartzen dutenek, hain zuzen proiektu berri hori aurkeztuko dutela. Sondo jurre, mila esker, baina dena ez da berria eta tradizioi ustere gustatzen zaigu etxe honetan eta nerea Santageda badator eta Miarritzen koplak ere izango ditugu, ez? Hori da, Santageda bezperako koplak asteburu hontan zehazki Biarritzen larun batean izango dira Arrokako kiden eskutik 13. urtea daia da horlako egitarau berezi antolatzen dutela. Hitzordua goizeko 10etan San Charles Elizaren aitzinean, ostean merkatutik pasako dira 11:30 aldera eta 3:30 amaituko dute herriko etxe aitzinean. Errotuta dago tradizio Biarritzen zehazki frankismo garaian debekaturik, familia ieslariek eta biarriztar gazte batzuk ohitura hori arrasortu zuten, 50. hamarkadan, oldarrak ez zuen astapenean eramaten, 79 goiti Arrokak, eta Santagate helenaldiko zerriko etxean errezibitua izan zen ere 1982an. Eta 2012 goiti, ohitura hori Santagate txiki proiektuan ere sartua dago, belaunaldien arteko transmisioa osatzeko, eta urten otsailaren 8an izanen da Santagate txiki, ordu bietatik goiti. Osondo, nerea, mila esker, seguru 50. hamarkadan lurra esnatzeko premia gehiago izango zutela, gaur egun ikusten duzue, lurra da esna bai dago hala ere, zuen plazer izango delakoan, Santagade koplaekin gure agurra, iganen itzuliko gara astekariarekin, bien bitartean, izan ongi, eta laster arte.